Hizkuntza politiken nolaia goia-goia jodute eta guk uste dugu sakoneko berrikuspen bat egin beharko litzaketela, ez? Aurreratu dugu, bai, baina nik uste dugu, bueno, nik zaten manera, kontxe iban uste dugu, beste fasean sartu beharko genukela. Usteak hau eman du, gure ustez, 2018an, etorri beharko luke inflexio puntua, etorriko da inflexio puntua eterna aduntzean, hori da, dinamika hori abian, abian dago eta abian egongo da, eta hor etorriko da, eta iruditzen zaigu inflexioa ere inflexio puntua etorri beharko lukeela esan da, baiz hizkuntza politikaren berpentsatzea honetan, ez? Aurreratu nahi dugu, 2018an, bueno, pues, gure ustez, pues, kaiera horrein, euskal kaiaren aurkezpen, pues, beste mugarri bat elkarreko duela, ezta? Horrekin, iruditzen zaigulako, aukerak egon daitezkelako, ja, euskal gintza ez induzioa denok batera, bide horri bat zehazteko, ez? Euskararen normalizazioak aurrera egingo baldin badu, azken batean herri bat osatzen duenaren eremu guztia kontuan hartuko dituen plan oso baten beharra daukagula baldin eta aurrera egingo badu. Iruditzen zait, ekimen asko egin dugu, lan handia egin dugu eta seguru nago aurrera begira ere lan handia egiteko gai izango gara, ez? Eta maila guztietan, bai herrigintzatik, bai euskalgintzatik eta bai administraziotik bertatik ere. Baina hori dena englobatuko duen plan orokor bat espaldi maukagu agian etorkizunean ere nahi genituzken urratsak ez ditugula egingo, ez? Ekitaldia ideia ona irutu zait, hola nolabaiteko urtearen errepasoa izateko aukera, ba, bueno, ba, egia da urtea amaitzea dijoan heinean alakoak biderkatu egiten direla eta askotan ahaztu egiten zaigu, ba, 12 hilabetetan egindako guztia, izandako arazoak eta batez ere etorkizunera begira egon daitezkeen aukerak eta erronkak. Kontseiluak egin dauen aurkezpena, urteko balantziaren aurkezpena oso positibo izan dela. Alde batetik ikusi dalako eta egin dauelako laburpen bat ze gauzak egin diezen urtean zehar euskararen inguruan eta oso eskematikoki egin dau, bai Euskal Herri osoari begira. Orduan niri gustatu jatena izan da hemendik aurrera ipini dauen erronkak eta erronka horiek zabali dauzela eta denok bat eginda dauzela helburu horrekin. Gaurko ekitaldia nire ustez izan da kontseilua behar zuen zerbait aspaldian. Ikustea hainbat urtetan landutako atalak nola ari diren egokitzen pixkanaka euskararen normalizazio bateraz. Eta hori ikusi dut eta itxaropen hori gaur gure artean sentitu egin dut.